ikusi ez dezuen zerbait. Match improvisaketa euskeraz. Eskerrik asko. Prest daude? Bueno, match improvisaketa euskeraz bi talde eta zuek demandako gai pilo bat. Espero detonak izango dizela, ezta. Bueno, hemen zuekin denokin, ekipo gorria eta ekipo beltza! Azkena, Lorena. Ekipo gorria! Jaione! Mose! Naya. Unai. Vale, honekola funtzionatzen du. Improvisazioaren izaera ateratua. Hau da, lehenengo ekipo batek egingo du improvisazioa eta gero besteak. Gero operatuko duen horaziko den. Estiloa, estatikoa. Honek esan nahi du. Aterako dira, eszenatokira, posizioa hartuko dute eta mugitu gabe ahotsarekin bakarrik improvisatuko dute. Taldekideak mugagabea, nahi dute guztiak. Gutxienez bat. Denbora? Minutu eta erdi. Eta titulua? Kaixo lagunok. Ja! Kapitainak! Zuen ez dara zuelero baldia, Bategia ala... Erregea ala batekoa? Batekoa. Ba. Batekoa. Ekipo gorria azten da. Posizioa. Denbora. Kaixo lagunok. Kaixo lagunok. Kaixo. Kaixo. Ara, ikusi duzue? Bai, ikusi dut. Zer da berria? Bai, berri bat, etorri zaigu. Eta zer da kasu zegoa? Ez dakit, Napoleoneko estilokoa da. Napoleonekoa? bai. Lehoiak zuk ez dituz ikusten, ez da? Nire
izena ez da Napoleon. Nola da ba? Lolita. Lolita. Abisajoa, Lolita. Ikusiko duzu zenbat pastilla hartu beharko dituzun, Lolita. Ez pastillak ez. Zuen lasai, ez zaizkizu gustatzen deri pasa. Napoleon. Zitetan akolako edalontzi txiki batean. Gorde gero txupitoetarako. Bale. Eta zuri, zergatik ekarri zute zuk ere, dragoiak ikusten dituzu. Ez, ni oso normala naiz, ez dakit zer egiten dudan. Bai, hemen ez dago normal bat bez, Niri bakarrik kapela janzteagatik begira nola ekarri didaten. Hombre, nik, pertsona pare bat ditut, baina nahi nubelako, ez, Lolita, abisajoa. Pertsona pare bati. Erizaina ere, akatuko duzu? bale, gatu dut ja. Orduan jo gaitezke. Basara laguna! Guazin etxera, Denbora! Nebera honetan ja ez dago lekua zertarako. Argia dator. Argia dator? Bai, badatoz. atea ireki du. Badatoz. Ai, milifarre bat bota. Kaixo laguno. Kaixo. Bai, Perfecto uste dut gaurkoan ensalada dela. Ez? A ver. Ez. zuek, niri, Usain hori. zuek, Zein izan da, a ver. zuek, niri, Bai. niri oztoak usteltzen ari egiten ari. Ai, ama. Bazuen zertarako. Nik ez, ni oso fresko nan loraindikan. A ver. Me freskoen ani nagola enbasauta. A ver. Utzi lekua bestentzako. Kontxo, nebera hau jendez gainezka dago. Digo, berduraz betentzaka dago. Baina hori pentsatzen ari naiz gula izan da. Eta ensalada templada egitera badi joa. Toma, tokatzen zaizu. Ostras, igual nino aurrena! Ai, ama, lagundu behar ditazuen. Ez ba, horrela leku gehiago daukagu. Zuek, Itxoin. zuek, nik uste hemen, Lagunduko dizut, bai, lasai. zuek, Laguna gara. Itxoin, eserita. zuek, A ver, usted duta, ya. Kalera, joder. Eramango ditu guztiak, nire zabez. Bueno, orain zuen txanda da, bozkaketa. Ekipo gorria eskua irekita. Ekipo beltza, eskua etxita, eskumutura. Bale? A ver, ezegu bat. Ekipo gorria. Ez da bozkaketa gero dugu, Bale, ulertu zu. Zuen atzeko